etxegabetzea burutu da, 12 pertsona identifikatu egon dira, eta guztiz zentzugabekoak izan dira enkarrak egon dira kasu honetan, eta 3 adin txikiko daukazan familia bat kale gorrian geratu da, instituziona dan etxebizitza huts bat, hutsik geratu delarik. Zentzu honetan, Azete Etxebizitza Sindikatutik salatzen dugu egoera hau argi eta garbi. Aipatzeko da bai, komitiba judizialarekin ezin izan dugula inolako hartu emanik izan, eta negoziaziorako aukera guztiak itxi deuzko bezala, beste behin nabarmenduz, nahiz eta instituzio publikoak erretik egon, jabetzarako eskubidea, jenteen eskubideen gainetik jartzen dela. 3 urte daro ez hemen bizitzen, eta aleginak alegin, ez da lortu eren egoera erregularizatzea pisu honetan, instituzio publikoena dan jabetza hontan, alokabidena bereziki, eta beraz, alokabide bera izan da etxegabetze saiakera hau aurrera iteko prozedura abiatu dauana. Bereziki larria ikusten dugu instituzio publikoak izatea ohiko prozedura judiziala abiatzen dabenak, eta zentzu honetan jakin badaki instituzio publikoek etxegabetze batek inplikatzen dauan violentzia, estresa eta albondorio latz guztiak familiarentzat. Are gehiago, zaurgarritasun egoera aitortuan dagoan familia baten kasuan.